Kaixo, arren nogelakoa gara, egunero antzerkia deitzen dela espazioa. Kaixo, nik Aitor naiz eta antzerki honetan kontalaria eta martxana izango naiz. Kaixo, ni Dane naiz eta antzerki honetan astronauta izango naiz. Kaixo, ni Maile naiz eta antzerki honetan astronauta izango naiz. Marta naiz antzerkian aneligia izango naiz. Kaixo, ni Alba naiz eta antzerki honetan alienígena izango naiz. Egun batean bi anai afaltzen ari ziren. Zergatik ez goaz espaziora? Bale, guazen. Nire lupa eta tierra. Guazen. Eta espaziora joan ziren. Baina nor gidatuko du? Ni gidatuko dut. Jazta, iritsi gara. Ilargera iritsi ziren. Guazen jaistera. Bale. Zeren horia aztar nagoen. Eta gido, guazen jakitzea. Eta alienígenak aurkitu zituzten. Gure lagunak izan nahi zeraten. Askatu nahitu zuen. Guazen jolastera. Bale, ba. Guazurrara, bale? Vale. Venga, guazen. Jazta, jode. Begira, hor dago gure etxea. Eta hor erosten dugu arropa, eta... bai, hor erosten dugu janaria. Bueno, guazen beti. Eta antzerki hau buka